zuen. Pasa, pasa. Hace música, Fernando. Buah. Bai, ondia, polita, bai. Bai. Ze ongi, ze ongi. Bueno, merezitako musika jarri zugu, saiatu gara fanfare batekin sarrarazten. Fernando, eskatuko baldin bagenizu bi bazueken soinu banda sortzeko, ze sortuko zenuke hola, bueno, Orfeoi bat edo ze sortuko zenuke? Txaranga batekin egin dezakegu zerbait, adibidez? Bai, nahasketa izango litzateke agian txarangaren alaia, baina gero fanfarria baten ahonditasuna, ez dakit nola esan. Ez nuke txaranga bat egingo, baina ez nuke ere Orfeo batekin egin. Zer super elegante eta super fino. Adibidez hau? Zondo. Bona, da, elegante eta fino, ez? Adibidez hau? Unge aukeratuta dago, ez da? Dentzak iteko moduka, bai. Bueno, fanfare for the common man, jartzen diogu, jartzeko. Gizon arruntaren fanfarea izango litzateke. Zu arrunta ez, oso aparteko azarela argi dago. Grami bat ere irabazi berri duzu. Zorionak. Ezkerrek asko. Benetan zorionak, posteko moduko, ez da? Bai, eta ez ustekoa. Ez nuen espero irabaztea, eta horregatik ez nuen Las Vegasera joan. Claro, egia da, ez zinenan. Ez, Jorgek hartu zuen saria, baina oso polita da, ze iluntasunan gaude apainketak egiten, askotan, eta oso polita da, hau, erakustea, eta hau, ikustea, jendeak hau ikustea, eta azaltzea ere, ze nik ikusten dut, pentsatzen dut oso lan polita eta garrantzitsua dela, baina gero, bueno, da, teknikoek bezalakoa. Bai. Hain garrantzitsuak zaren diren, eta gero jendeak ezaki nortzuk diren, zer egiten duten, nola egiten duten, horregatik oso pozik, eta gero egia da Jorge Drexler egindako lana oso polita dela, oso berezia, eta horregatik zazpi, ez bat, zazpi baino, irabazi genituen Grammy zen. Fernando, joango gara pixkanaka horri buruz hitz egiten, hitz egingo dugu baitaren eguko distirak kontzertuei buruz. Baina lehenik eta behin beste Grammy sari bat zergatik ez sartuko dugu orain gurera, gure entrenatzaile personala. Biba Pablo Casalis! Gaixo, Pablo! Gaixo, se marcha! Arrantzaldeo! Se ponen de kiloraiak! Ongi, torri! Oso ondo! Pablo, EITB maratoiaren eguna iritsi da, esklerosi anizkoitari aurre egiteko agindu genuen, erronka bat egingo genuela, demoratxo bat pasadugu elkarrekin, egin dugu. Gustora geratu zara errendimenduarekin? Edo dimisio ematekotan zaude? Ez. Guantxe bertan guztua, nahi oso ebilokin. Bai, posik geratu naiz, oso polita juntzan, eta bueno, ja desiatzen, nahi, ja ikusi guzti bire ikustateko eta dana. Ba, guere, bai, Bai, guere desiatzen. Bai, gauza politiak egon ziren hor tartean, Maialen? Komerik, da. Tartean. Kirola egiteko musika erabiltzen duzu? Bai. Nola ez ba? Bai, adibidez ze musika? Jo, ba, nik usamon duen house, tecno, pixka fuertia, ritmo duna, zu klasika egun. Bai. Eta balio lezake, zuk egiten duzun musikak, balio lezake kirolariak motibatzeko? Horrela ez. Beste modu batean bai, baina... Bueno, jari, igual animatuko nintzak, igual egunen batean, ez dakit. Zuk erabiltzen duzu, kirola egiteko musika? Bai, horrelakoa eta klasikoa ere. Bueno, klasikoa edo bezakite, desberdina, ez dain erritmikoa, bai. Bai, baina, bueno, egia da, honek indarra ematen duela. Bai, beste vitamina teo pixatik da. Bai. Erritmoak markatuagoak bezala daude. Bai. Tira, askaitezen izketan, baina lehenik eta behin galdera bat, musikari guztiei galdetzen diegu, zer entzun ez etorri zara? Irratia, musika, ze musika, autoz? A ber, zer... Ez dugu horatzen? Ez... Fernando... Bueno... Irratia... Horaintxe izan da, irratia? Irratia... Ongi... Itz egin dezagun ba neguko distirak kontzertu iguruz, hemen daukat apuntatuta, abenduaren 20an izango da Bilbon neguko distirak kontzertua... Euskaldunan, eta abenduaren 22an Gasteizen... Principal, antzukian. Einaute Elorrieta eta Idoia Asurmendirekin batera. Guk horreraino esango dugu, hortik aurrera, zuk kontatu, Fernando. Oso kontzertua berezia dela, eta nola esan da, niri gustatzen zaidan egitea. Orkesta batekin, orkesta sinfoniko bat izango dugu, eta niri gustatzen zaizkidan apainketarekin. Grammy modukoak. Painketak.
Ados. Izango dut, bai, eta bada pizka bat, ezagutzen duzu zea maizekin egindakoa, kentzazpirekin egindakoa, eta pizka bat horrelakoa izango da, oso espektakularra, baina jokatuko dugu intimo egiteko. Ez da super handi izango, baizik eta intimo, ba, neguko bezalakoa, ba, etxean egoteko, familia, bai, oso... Garaiko musika esan dezagun, ez da, abendurako egokia, eta Bilboko koralak lagunduko du horretan? Bilboko korala egongo da Bilbon, bai, eskerrik asko, eta euskalduna egingo dugu, eta hori oso kontzertu bereza izango da, ba, iruditan dauzkagu Idoia eta gero seguro inaut, kontzertu hauek ezagutzen duten jendeak beti errepikatzen du. Ze merezi duela, orkestarekin erabat desberdina da, super sakonagoa, intimoagoa, haundiagoa da. Horregatik, Grammy irabazten zuen apainketak orkestarekin zen. Ze orkesta batekin dena haundia edo txikiagoa egin daitekelako. Eta zergatik Einaut eta Idoia? Lagunak ditudalako, eta beraiek elkarrekin lan egiten dutelako jadanik, eta oso, ez dakit, oso energia polita dagoelako. Firina dagoelako. Bai. Eta egia da, Einaut eta biok belaunaldi batekoak garela, eta Idoia... Gazteagoa. Askoz gazteagoa. Bai, baina hain artista. Eta belaunaldien arteko lotura hori ere beti da politia holtzan ikustea. Guk Pablorekin erronka solidario bat egin berri dugu, baina kontzertu hau ere solidarioa da? Bai. Aspanova zentza. Aspanova, bai. Bilbokoa Aspanova zentza da, eta... Zakit, ezke... Gero... Galduko du... Jendea ez da etorriko eta konturatuko dira eta esango digute. Ja, gero jendea da mutu egingo da, ez da? Bai. Eta ezke benetan mereziko duela, mimo haundiaz prestatu dugu denbora luzean eta sorpresa asko daude, ze ezagutzen ditugu kantuak, baina orkestarekin desberdinak dira eta giroa oso berezia eta desberdina, bai oso kontzertua berezia, eta pizka bat, bauri, egindakoak bezala, eta... Bai, gainera, bi aukera izango ditugu ikusteko, beste aukerarik ez da izango? Ez, amaitzen da. Hori amarka, hainbeste lan egin eta... Horrek ez da horrik ematen, Fernando? Bai, baina ezke gero errepikatzen baduzu gehiago esan nahi galtzen da, niretzat behintzat. Eta hain oso esfertzu handia egin behar delako orkesta bat batzeko eta elkarrekin ensaiatzeko eta guztia. Oso esfertzu handia da eta gustatzen zait asko ze hau eta ura bere bideanena egindakoa azaltzen du ze polita den gure kultura eta etxean egiten duguna. Osea, konparetzen badugu Grammy zen egiten ari denarekin, eta gauza bera da. Ez da txikiagoa, ez handiagoa, bada gurea, eta egin behar dugu. Bai, egin behar daukagu. Gurearekin egin behar daukagu, ez da? Bai, eta horrelako orkesta batekin, handia, ura bere bidean ikuskizuna egindakoa, eta egingo duguna, espero dugu, rengo artean, mundiala da, izugarria, super handi, 11.000 pertsona, bai, zerratik ez, eta horrela, ematen du, ba, ez dakit, Londresen egindakoa dela, zerratik ez. Fernando, zuk orkestra bat zuzentzeaz gain, euskal abeslari asko zuzendu dituzu? Bai. Zer nolako esperientzia izan da hori zuretzat? Super ona. Asko dira. Oso giro, ez dakit nolakoa izango den Miamin edo, baina nik ikusten dut oso giro polita daukagula hemen artisten artean, eta askotan guztiek elkarrekin lan egin nahi dute. Eta giro berezia familiakoa. Eta rezeptiboak dira, prestegoten dira gauza berriak probatzeko, aginduak betetzeko? Hasieran ez. Ez? Hasieran ez zinen, no, bai, ez ziren horrela. Baina orain dela, amar, agian, bai, ia amar urte egin genuen kentzazpirekin diskoa, Euskadiko Orkestarekin, eta
pizka bat aldatzen zen, eta bueno, pizkanaka aldatu dugu, ze ikusten dute, guztiok ikusten dugu, orkesta batean musika asko daudela, eta orkesta batekin egiten baduzu, ba ez da desberdina super polita da, eta hau da, Jorge Drexlerekin egin duguna ere, orkesta batekin egitea, ia disko guztia, edo zei kantu dauzkate apainketak, orkestarekin egindakoak. Zergaitik ez. Osea, orkestak, bandak, koruek, badaukate oso energi polita, berezia, herrikoia ere, bueno, ez herrikoia, baina jende asko parte hartzekoa, eta honek oso niretzat indarra ematen du, asko, oso indarra polita, eta honek ematen du esan nahia egiten dugunarena. Bueno, azpimarratzen jarraituko dugu, neguko distirak, kontzertuak abenduaren 20an Bilbon, abenduaren 22an Gasteizen, Eñaute Elorrieta eta Idoia Surmendi, eta aurre gustu bat izan dezazuen, hauxe da esate baterako Fernando Velázquezek beste euskal musikari batzuekin egin duena. Zuaren inguruen, isil-isilik gira, itzaldik ikusten dire, benuzerako txartela alkarrega. Eguzkizpiak zure itzala pelarretan marrazen Muxu bat arrunen Garagardo bat zerura eroritako eno menez Zedere izango entzulea Elkaren besoen zaba Zer lan egin dituzune, zer lan egiten duzune, Fernando? Ba, ez, polita, ez.